Can we just start off, first of all, with team news and if Lucas Bergvall is fit and available to play? Lukas Berbalak prestez baldin badago, zer egingo dugu biharkoan? Tiar, Pretty much the same as we were as of last week. aurreko asteko planteamendu berdin egingo dugu. Hello, Ian Dennis, BBC 5 Live. I was struck by your story the other week about the Stonecutters Creed. And it's not quite Zure historiak harritu ninduen aurreko astean, but it is still a significant milestone for you. It's ez your dira 100th ehun bat match in partida, charge, and I just wonder how would you bai, asko assess izan the dira impact zalantzarik you gabe. have made in the last 2 years? Zuk zein ebaluazio izango zenuke azkeneko urteetan eta egunetan lortu duzun inpaktua taldean? It's hard to sort of Tira, lehenik eta behin esan behar da zaila dela hori baloratzea, the challenges of the last couple of years. kontestuan jartzea ere ez da erraza, You know, I came into the club with eta azkeneko bi urteetan izan ditugun zailtasunak esatea ez da erresa. Nik taking over. Tottenhamera iritsi nintzanean nire helburuak argi nituen, eta noski taldearen lidergotza hartu eta ahalik eta hoberen egitea zen nire asmoa, eta nik taldea posizio on batera eraman nahi nuen, txapelketak lortu ahal izateko txapelketa posizio batera, eta era berean plantilla ere eraldatu nahi genuen, hori ez da erraza izan, zalantzari gabe, plantillaren garapena lortzea, baina biharko partida hain garrantzitsua aurretik izan da, aukera oso ona dugu aurrean, eta gure garaipena lortuz, helburua lortuko genuke, zalantzari gabe, txapelketak etxera eramatea. Galdetu dugu Heung-mingi izan duten barbakoaren gainean, momentu hori eta jokalariak beraien artean elkartzeko momentu horrena. Tira, nik ez dut inoiz esan barbakoa nik antolatuko nuenik, badakizue arratsalde horretan tira ongi egon zen, festa moduko bat izan genuen, bai barbakoa batean, konzentrazioan, eta gero bai zuekin genituen konpromisoak hitz egin genituen, batzuetan ezin da leku guztietan egon, nik beste gauza batzuk nituen egiteko. Biharkoa oso egun garrantzitsua da, zalantzari gabe, Championserako sailkapena lortzeko ere aukera, zer da garrantzitsuagoa, Champions Ligera sailkatzea edo txapelketa lortzea biharkoan. Tira, Champions Ligerako sailkapena sari bikaina da, zalantzari gabe, baina edozein klubentzat da hori sekulakoa, zalantzari gabe. Honek ere primerako aukera ematen digu, kontinenteko talde honenen aurka jokatzea, hori da aukera, baina nire ustez oraintxe bertan biharkoan garaitzea da garrantzitsuena. Bihar irabazizkero, agian hau Tottenhamen historian txapelketa onenetako bat bezala, aterako dugu, denboraldi hau, baina galdu ezkero, agian historiako txapelketa txarrenetakoa izan daiteke. Horrek larritzen altzaitu, marra horren txikitasunak. Tira hori ezakit zuek ikusten duzuen modua, baina nik uste dut hitz hauek erabili izanak pixka bat tristetzen nauela. Taldea honek 6 urte pasa ditu final bat jokatu gabe, eta oraingoan aukera dute Europako txapelketa bat irabazteko. Beraz, nik ustet denboraldi hau ez da gutxiago ere oso txarra izan. Manchester Uniteden aurka 3 aldiz jokatu duzue aurten eta 3 aldiz irabazi duzue. Hori agian gehitutako presioa alda, aurretik egin eta beste behin egin behar duzuen zerbait. Tira, zer daukagu gehiago, konfiantza ala presioa. Nik uste dut momentu honetan ez daukagula gehiago.
Guk Manchesteren aurka 3 partida galdu izan bagenitu, bai presioa izango genuke, baina momentu honetan ez dugu presiorik. Batzuetan nire karreran egon naiz presioa ematen zidaten momentu askoretan, baina egia da biharkoan garrantzitsuena partida ona egitea dela eta ulertzea zer nolako garrantzia duen partidak bi taldeentzat zalantzari gabe. Zakigu jokalariek nola erreakzionatuko duten. Eta nire lana azkenean jokalariak prestatzea da, ahalik eta hoberen prestatzea eta biharkoan maila altuena eman dezaten. Beraz gure helburua da zalantzari gabe hori eta hori da egingo duguna. Badakigu oso aukera ona dela biharkoa. Eta nik uste dut gure aurkariak pixka bat alde batera utzi baritugula eta partidu hauek ligan ezberdina izan daiteke, baina biharkoa egun batean erabakiko da. And a lot of people seem to think this might be your penultimate game in charge. What do you think? Does it matter? Jendeak esaten du agian hau zure azkeneko partida izan daitekela, Tottenham entrenatzen. Tira, realitatea da aukera handi bat dugula aurrean. Nire ustez, hau aukera handi bat da guretzat eta taldearentzat ere bai, eta klubarentzat. Biharko alde batera urtzita gaur hori ez da garrantzitsua. Guk aukera oraintxe bertan dugu mahai gainean eta hartu beharra dugu. Guk klub honi oso interesgarria den zerbait eman nahi diogu, oso berezia den zerbait eta gure zaletuei ere bai. Gu ona ez gara urtero iristen. 15 edo 16 urtean behin iristen gara. Eta azkeneko Europako titulua duela 51 urte irabazi genuen, beraz hemen nagoenetik beti saiatu gara gauzak ahalik eta hoberen egiten. Zentratuta gaudela ziurtatzen baita ere, eta gure klubari aukera onenak ematen saiatu gara beti. Izan duten onena. Beraz, hau oso garrantzitsua da, eta hortik aurrera gertatzen dena, tira. Nik konfiantza handia dut hemen jarraituko dudala eta txapelketak irabazten jarraituko dudala. I'm João Barreto from Casé TV. We are from Brazil. I want to ask you about Richarlison. Gustatuko litzake galdetzea Richarlisonen gainean. When he plays and when he doesn't. Zein ezberdintasun dago jokatzen duenean eta ez duenean jokatzen? Zer irabazten du taldeak berarekin? Brazil, like years, and you. Entzun dut Brasilen egon zinela duela urte batzuk. Is it true? Eta Vasco da Gama taldearen zaletu bihurtu zinela, hori egia alda? Tira, kontu handia izan behar dut gauza horiekin. Agian momenturen batean ara joaten banaiz esango didate talde bat gogoko nuela eta agian arazoak izan ditzaket, baina tira. Richarlisonekin oso pozik nago, zalantzari gabe. Zailtasunak ere izan ditu, jokalariak, ez bakarrik denboraldi honetan, baina bai, min hartuta egon da, denbora luzez. Inoiz ez ditu minutu gehiegi jokatu. Eta fisikoki eta mentalki zaila izan da, baina nik uste dut jokalari bikaina dela, fisikoki oso indartsua da. Badakigu bere jokoa ere pasio handiz egiten duela eta determinazio osoz. Jokatzen duen bakoitzean guztia ematen du, bere ehuneko ehuna. Eta tira, guri benetan on egiten digu taldean izateak. Aukera ezberdinak ematen dizkigu, aurrelarien artean. Eta guretzat inpaktu handia lortu duen jokalaria izan da zalantzari gabe, finalerdietan gehien bat. Eta oraintxe bertan ongi dago, gurekin dago, eta taldeari gauza handiak eman diezazkioke. Nik benetan gogoko dut Brasilgo futbola. 85ean Vasco da Gamaren aurka jokatu nuen eta bai tira oraindik badut kamiseta bat. Brasilera noan bakoitzean
egoera berezia da eta badago beti Vasco da Gamaren asoziazio bat bertan. Εδώ, στο βάθος. Συγχαρητήρια. Θα ήθελα μια πιο προσωπική ερώτηση να σας κάνω. Είστε ο πρώτος Αυστραλός αλλά και ο πρώτος Έλληνας που θα προπονήσει μια ομάδα στο τελικό. Ποια είναι τα συναισθήματά σας εν ώψη της αυριανής ημέρας? Γράφετε ιστορία και για το ελληνικό ποδόσφαιρο. Αν θέλετε να μας πείτε και δύο κουβέντες στα ελληνικά, θα μεταφράσω εγώ την ερώτηση στα αγγλικά. The question is about your personal thoughts. You are the first Australian and also Greek guy to coach a team in the European final. Thank you. Thank you. Zer esan nahi du zuretzat lehen Australiarra izatea Europa Ligako final batera iristen dena entrenatzaile moduan? Tira, ni oso harro nago, lehen ere esan dut, oso garrantzitsua da guretzat final ontara iristea eta aukera hau izatea, ni grekoa naiz, Grezian jaioa naiz. Eta beti jakin nuen nire familia, nire historia nondik zetorren, eta bai, harro nagoen zerbait da, zalantzari gabe. Gero Australian hazi eta ez zenitzen, eta zoritxarrez bertan futbola etzen lehenengo kirola. Baina hala ere futbolarekiko dudan maitasuna nire aitak eraman zuen Greziatik Australiaraino, eta askotan esan dut, Grezia biziki maite dut, herrialde hori maite dut nire familiarekin egotea, eta hori ere garrantzitsua da niretzat. Eta beti dut, bihotzean zarantzari gabe. Gaur bereziki ez da nirekin dagoen pentsamendu handiena, baina beti dago zalantzari gabe nirekin. Uste dut, seguraski erretiro hartzean bertara joango naizela bizitzera. Eta bai, ez ahaztu behar Australian hasi nintzela, eta futbola ez da kirol handiena bertan, baina kirolarekiko duten jarrera zoragarria da, eta mundu guztiak du. Beraz, ni bai oso harro nago guzti honetaz zalantzari gabe. Zer nolako garrantzia du kapitaina bueltan egoteak? Nola uste duzu bere esperientziak motibatu ditzazkela beste jokalariak? Soni bueltan izatea oso garrantzitsua da guretzat, min hartuta zegoen eta orain bueltan da, eta oso gogor egiten du lan, eta oso gogor egin du lan bueltan egoteko. Eta 60-70 minutu jokatzeko aukera izan zuen aurrekoan, itzultzen ari da, zalantzari gabe, liderra da, eta taldeari gauza asko ematen dizkio, eta guretzat figura primerakoa eta oso garrantzitsua da, klub honetan, eta zalantzari gabe motivazio handia ematen digu guztioi, niri ere. Eta espero dugu Koreak merezi duen txapel bat lortzea. Ez ditugu Asiatik etorritako jokalari asko, eta Premier Ligean jokatzen egoteak hain luzez, horrek esaten du argi eta garbi zer nolako jokalari zoragarria den. Eta hori, bai, zoragarria izango litzateke berari ere txapela emateko aukera izatea. Posizio hontan egonda bera aurretik ere, eta badauka esperientzia Champions Leagueen, eta ziur nago ondo ingo duela. Just following on from what you said to Matt, we've spoken to quite a lot of the players in the build-up to the final, and they're all very conscious about... Hitz egin dugu jokalari askoren gainean, nola prestatu dute finala, nola daramate prestaketa guzti hau. Espero dut etorkizunaren aurrean ere asko ez, baino batzuk agian larrituta daude etorkizunaren inguruan. Tira, biharko partida nik uste dut hau ez dela oso garrantzitsua izango biharkoan etorkizuna. Uste dut jokalari ere esanien aurretik. Ez dago ziur bizitzan eta kirolean ere ez. Beraz, ziurtatu behar dugu aukera guztietatik dena ematea eta aukera guztiak aprobetxatzea. Ni ere posizio hontan aurretik egon naiz, batzuetan partidu bakoitza azkeneko partida zen eta ni ohituta nago, pixka bat, egoera honekin, baina tira, niretzat
garrantzitsuena that tomorrow zalantzari gabe mean the players talde hau eta bere zaletuak garaipenara arte eramatea da. Eta bihar espero dugu zerbait oso berezia sortzea. won the treble with Celtic and left. So Alex, to finish, please. won at Brisbane. Mundialerako Actually more common than you think. So. sailkatu zenuen talde bat, Celticekin tripletea ere irabazi duzu. Tira, galdera bat daukat nik honen gainean. Badago sentipen bat, biharkoak esango duela zein izango den zure etorkizuna hori nola ikusten duzuzuk. Tira, nien ez lehenengo pertsona izan lana aldatzen, mundu guztiak aldatzen du lana, nik lan egiten dut gogoko dudan zerbaitetan, familia handi badut eta erlaziona dut beraiekin, eta nire helburua txapelketak irabaztea da, eta azken aldi hori kenduta, ikusiko dugu zer gertatzen den, nire osasuna ondo egongo da, nire lagunak bertan egongo dira, familia ere, ez da ezer gertatzen. Ondo joango da dana zalantzari gabe. Eta Tottenhamen gainean zer esan dezakezu, espezifikoki. Posible alda txapelketa irabazi eta taldea uztea? Tira, ezakit, agian nire denbora hemen ez da bukatu. Nik uste dut hemen zerbait sortzen ari garela, eta txapelketa lortzen badugu horrek azeleratu egingo du, eta bai, gauzak ditugu oraindik egiteko. Aurten bai zailtasunak izan ditugu, baina azkenean kontestu honetan gustatuko litzaidake guzti hau ikustea, eta tira, etorkizunean ikusiko dugu zer gertatzen den, hau ez da oraintxe erabaki behar. Baina, tira, nik uste dut taldea ere hazten ari dela, eta hau hobetzeko aukera izango dela zalantzari gabe. Eskerrik asko guztioi, hau da prentsaurrekoaren amaiera, Tottenham Hotspurrena, Europa Ligako finalaren gainekoa.